Kaixo, gaur pater katalana egingo dugu. Gaurko pater izango da trintxat, eta etxean egindako tomate saltsa batekin lagunduko dugu. Tomate saltsa egiteko, hasiko gara barazkiekin. Hemen dugu baratxuria, tipula, zati alditan moztuko dugu, eta azkenik atzen horioa. Nire gusten zei beti atzen horia jotzeaz, eta atzen horia gozkoa da. Askotan tomatea garratzegia da. Oso otorkigu azen horia botatzea. Bueno, badegu hau prest. Orduan, hemen daukagu lapiko bat, eta ingo duguna da. Botako dugu, beti bezala, bakizue. Oliba, virgen extra olioa. Eta nahi gusten zait, bakizue, beti lehenengo baratxuria bota. Bale, eta nahi ingo duguna da, gehituko dugu atzen horioa eta tipula. Bautxo bertan. Eta erregoziko dugu 5 minutu. Ez dugu kolorea hartzea nahi, pixka bat hartzen badu eta gaizki. Baina ez du gehiagei hartu behar. Bestela gero tomatea oso iluna gertuko zaigu. Bautxiko dugu erregozten. Orduan tomatea prestatuko dugu. Tomate hauek ondua daude, zatitan moztuko ditugu. Tomatea gehituko dugu. Gatza. Eta nik beti azukre pixka botatzen. Eta utziko dugu hemen erregosten gutxinez ordu erdi bat, hori gutxinez. Gero eta gehiago uzten baduzue, osoago eta goxoago bateako hartzen dugu, tomatea. Su ertaina eta tapatuko dugu. Dukago, orduan orain. Botako dugu. Txikituko dugu. Orduan, orain, pasako dugu tomatia. Hortarako daukagu hemen. Nibeli pasatzen dut. Iragazi batetik. Hemen gatuko hori azalak, horako gauzak. Ia da, trituratzean tomateak galtze dugula kolore pixkat, baina lasai, hori da aire asko daukadako barru. Hori gero berriro irekitzen jartzen baduzu, berriz hartuko du bere kolorea. Badegu tomatea prest. Eta hemen gatzen zaiguna da, hori azalak, tomatearen azalak. Hemen berriz, bitu zuzet tomate goxua daukagun. Lehenko hau zein behar duguna, izangoa asa eta patatak egosi. Hortarako, patatak, eskatuko ditugu, zuen nola.
Bat, beste bat. Jarri dugu ja irekiten lapiko azkar bat ur pixka batekin. Eta ur hori egituko dugu gatza. Bien, badegu ja, patata orduan, gehituko dugu uretara. Hemen daukagu atza. Nik zurtoinak entzaio normalen atzari. Holaxe. Eta gero hau. Atza esente saltzaio, bakitzue hau asko burriztea. Ba, jazta, gehituko dugu. Ikusi zuen ur gutxi jarri detela. Baina nahikoa izangoa. Beti lapiko azkarretan beti ur gutxi erabili behar da. Atope dago. Gaz pixka ja horreko diot, hor. Lapikoa. Eta balbule egotzen denen, orduan sua jetxiko dugu. Eta utziko dugu hor, egosten 10 bat minutu. Bueno, badegu atza egozita, hortxe. Orduan egin duguna da, eskurrituko dugu. Dena, bai atza, bai patata. Normalen Katalunian egun baten jaten zuten hau. Atza patataekin. Janari arrunta eta horrengo gunean sobratzen zenarekin egiten zuten trintxat. Gu zuzenen trintxat egin dugu. Daukagu hemen zartai bat, olio pixka botatzen dugu, eta hor bertan baratxuria txikituta botako dugu. Utziko dugu egiten eta hor bertan botako dugu eskurritu dugun atza eta patata. Eta txikituko dugu, aplastatuko dugu patata eta atza, eta horrekin egingo dugu tortilla bat. Hori izango da trintxat. Katalunian butifarra eta irugiarra eta lako gauza botatzen dute. Gu vegano, gaino, noski horiek ez ditugu erabiltzen. Atza eta patata. Botako dugu dena. Eta zapaltzen hasiko gara hola, zapaltzen eta nahasten. Eren nahi dugu baratxuria ondo zabaltzea eta aplastatzen dugu patata. Eta horrek lagunduko dugu hori tortilla bat egiten. Zabazun, bade bat, holaxe ondo dago. Utziko dugu hor tortilla osatzen. Sua jetxiko dugu. Eta hemen utziko dugu pare bat minutu alde batetikan. Egin alde batetikan eta huerta emango diogu tortilla bat izango baritz dezala. Holaxe. Olio botoko dugu. Eta utziko dugu tortilla beste detikan erortzen. Eta utziko dugu alde batetikan berriz egiten. Eta berriz buelta emango diogu. Holaxe. Ja, azkena. Ja diogu buelta gehiago emango.
Baina utziko dugu hor, su basuan, ondo egosten. Eta nik gaur tomatearekin aurkeztuko baina barazki salteatuarekin ere oso goxo batzean. Eta hemen daukagu trintxat tomatearekin.